bat itxia, baina gian adieraztea gai honetan kutsadura eta hondakinak ez dutela bakarrik zaborkarian, zabortzurak eta enpresetan eta euskal instituzioetan ere kulturan zaborrak betetan daudela esatea, eta bestea galdera batzu egingo nituzke tokiko gobernuari. 2017ko uztailean, gobernu talde honek, EAJ eta PSOE osatua, Maria Barretzen alkatek egon arrupe egintaz egin zirela, horren bezala. Apenditez erekinenen birgaitzea antzitatu zuen aldeko 11 boto, 7 abstentzio eta baldiketa irabaziren kontrako botoekin. Proiektua 7,5 milioi eurotan lizitatu zen eta hori hilabetetan exekutatu beharrekoa. Momentu hartan, plenoaren areto honetan, lizitazio prozesuan izaneko prisak eta zehaztasun faltak salatu genituen. Dimentsio honetako obra batean oso denbora gutxi imanin bai zitzailen oposizioari lizitazio gura aztertzeko. Bade hori denbora karrazia eman dituna. 2018ko urtarrilean, Lurgoien enpresak eraman zuen proiektua. 5,5 milioi eurotan eta 2019ko gaboletan bukatzekotak. Hirigintza zinegotziak esan zuen ez dela baja temerarioa, 7,5 milioitako lizitazioatik 5,5-era iztea, 26 gutxiago. Kontratu legeak dio 25 muga baja temerarioa izateko. Ematen du bai legeak eta bai gaur egungo errealitateak, hirigintza zinegotzi joanaren ezekikin ez dela guztizadoz. Egoeraren horreak eta proiektua dituen dimentsio eta postuekin uste dugu gutxiena arrasatearra jasalpen batzuk emarkadela. Eta ondorioz, galdera batzuk zizundu nahi dizkiogu tokiko gobernuari. Lehenengoa zergatik dago geldi hobera. Bestetik, proiektuaren exekuzioak amaitu dira. Adostatuko hilabeteak 2019ko bukatu ziren. Zein ondorio izango ditu epeetan, ondorio legalak eta ondorio ekonomikoak egoeran honetatik eratorriak. Zerbait egin behar du tokiko gobernuak honen aurrean? Zer neurri hartuko dituzue? Ez duzue uste agian tokiko gobernuak erantzukizunek duenik gertatzen ari diren guzti honetan? Zezu iruditzen horretako proiektu handi baten 2 milioi euretako baja banatzea guztiz temerarioa dela. Eta hartu zenuten erabaki horren emaitzak ordaintzen ari garela eta ordaintzen ari direla arrasatar guztiak. Esan zaizu iruditzen, epeak ez dituzuela behar bezala kontrolatu. Zergatik ez duzue zerbaitako oker zegoela lehenago esan? Ezen egitelako? Ez duzu inoelako kontrolik eraman? Edo egoera izkutazina izan itxaroka izan da zuen erabakia? Uste dugu hartzeko herritarrek erantzun bat merezi dute.